Gure esku dago bota zutenean, irudi nagusia zen, erabakitzeko eskubideen aldeko herritarren aktibazioa suspertu behar dugu. Horren behar ditugu herritarrak jostun bezala aritzeko. Alegina, aurreko gure arteko lubakiak eta ezin ikusiak eta horren gainetik herritarren dinamika nagusi bat jarri indarrean, elkarlanen aritzeko. Eta erabili zen figura zen jostunarena. Gutako bakoitzak egin behar zuela jostun lan bat, nolabait saretzeko, ez? Saretzeko eta herritarrak erabakitzeko eskubideen aldeko apostu hortan gauden guztiok, nolabait saretu. Azken baten jente pila bizi gara herri hontan, eta jente hori dana josi biharra daukou. Zitikan egune baten nahiako bagara herri hontan erabakitzera, hori nahi ala ez nahi, danok alkarrekin egin biako, eta hortarako persona horre dana josi biharra daukouz. Eta hori zeinekin biok, geuk gara jostunak. Guk ikusi genuen Gaztezati baten dokumentala Sopelan, eta txondituta geratu ginen etxeko guztiak. Ikusten genuen jende horrek sinisten zuela egiten ari zana eta gainera hori, lagun giroan egiten zutela. Arazok egongo ziren, baina bromak zirela humorearekin, euskaldunok horrela gainditzen dakigu olako kontuak, ez? Beasainera, Igartzako jauregira, bilera bat edo omen zegoela. Eta joan ginen, eta han azaldu zuten prozesu guztia. Zer egin nahi izan, zer zeukaten nahi buruan, ez? Eta han elkartu ginen 60 bat pertsona Euskal Herri osokoak. Bilera horretan galdetu genuen gauza bakarra izan zen, eta hau guztia, egin nahi duzun hau guztia, nola salduko da Bizkaian. Bizkaia oso handia da eta oso konplexua da. Irakurri nuen prentzan, mugimendu bat sortu nahi zutela eta lehenengo aurkezpena Fikoban izango zela, ekainaren 8an orduan. Erabaki nuen hori merezi zuela ikustea gertutik eta kotxe hartu eta ni bakarri joan nintzen Barakaldotik. Badakizu zergatik nagoen honetan? Zergatik? Zu ikusteagatik Gaztazati bat. Esker pertsonalak nik esker pertsonalak zuk hori izatea, tio. Ez desarik ez. Oso impactante izan zen. Mediok eta deitzen da hasi ginen, eta mediontzako, klaro, genukan presentazio karton bat. Ziala, haupa txaldeon jontileren naiz, eta Idiazabaldi deitzi zut. Hoizean, Gizto karta presentazioa. Idiazabaldi deitzi zut horrek, zeukian ez, behakin balio bat, eta hor ikusten da, edabide batzun aldetik, erantzune beralakoa positiboa zen, ondi etzekitenen ondo zertzan horire. Hortxe dago mapa, hor Durango eta Iruñan arteko, ikustu ze, arrasto hori da 2014ko ekainen 8, lotu behar ditugun 2 puntu horiek, orduan egingo genuka da, ikusi mapa klikatuko dugu, eta baina gerduz, nun egon behar dezun 2014ko ekainen 8, horren bazu, nahi eta nahi ez. 50.000ko gizakate hori Iruña eta Durango artean da planteatzen zaren hasiera hortan, ni nahiko isilik goten nintzen ze egizaneko beldur banian hori etxeko gai izango gote ginen, ze erantzuno izango zen. Orduan, izan zian uste, esatea, goazen da ikusko jo, zer pasatzean. Gure esku dago, goraztuek eta eutxi goiei. Horrelako zerbait aspalditik desio nuen. Lizarra Garazi apurtu zenean oso txarto pasatu nuen. Eta pentsatu nuen alderdiak berriro ados jarri baino lehen, edo itxaroten egon gabe, zerbait egin beharra zegoela. Horrelako iniziatiba ikustean esan nuen hori da. 27 kantari Kirmen Uribek idatzi du, letra eta musika Einaute Lorrieta eta Kepa Junkeraren artean atondu dute eta zurri bilizara den aktoreatzen, ez? Bai, moldaketak egiten eta gero ekoizpen lanetan. Jendearen jarrera eta oso
oso ona izan da eta, bueno, emozionantea, prozesua. Guretzako ekainaren 8 oso egun importantea da. Fikoban egon ginen gure plataformako guztiak nazio mailan egin zen aurkezpenean, eta gu geu gure plataformaren aurkezpena arratzalde hortan izan zen. Egon ginen plataforman bertan pentsatzen, guk hemen mungian daukagu sareto nagusi bi ekimenak eta ekitaldiak eta egiteko, eta baten aforoa 125 pertsonatakoa da eta bestea 500 pertsonatakoa. Eta orduan, egon ginen pentsatzen, 125koa lortuko dugu 125 pertsona honen alde ekartzea, eta halako batean esan genuen, komo 125, zelan hori ezin da, guk bete behar dugu olalde aretoa 500 pertsonakin. Eta ikusi gendunean, areto ia osoa bete gendula, guretzat hori termometro oso importante bat izan zen. Gogoratzen naiz ekain hartan bertan, aurkezpen bat egon zela, 60 bildu ginen. Eta bueno, nahiko pozik ez da, lehenengo bilera 60 pertsona Barakaldo baten, hasi gara ekintzak planteatzen, eta baten batek esaten zidan, dana ondo irteten ari da. Uste genuen baino hobeto, egiten genuen hitzaldi bat, eta, bueno, gela txikia beteta, 100 pertsona. Egiten genuen hiri martxa, eta, bueno, hilada luzea, jende danaz kamisetaz jantxita. Poliki-poliki ikusten zen gure aurreikuspenak gainditzen zirela. Daukagu ekintza bat, ekitaldi bat, jai bat, sukalki eguna dela, sukalkia gizadu eta egun horretan mungiar piloa batzen gara parke batean. Eta egun horretan jai giroa dago egun osoan zehar. Mungiarrak bakarrik ez gauz, herri guztietako inguruko jente piloa, kanportarrak, pentsaera ezberdinetakoak, umeak, jente zaharra, heldua, eta beti danontzako daulekua. Orduan guk pentsa izan gendu gure plataforma izan behar zela gure sukalkiaren antzekoa. Nik somatu nuen hasieratik izan zen jendeak gogoa zeukala, baina aldi berean beldurra eta norberak bere erreparoak. Eta hor, zubigintzan egondan jendea oso klabe garrantzitsua izan da. Eta orduan gai izan da, hasierako mesfidantzak gainditzeko. Herri plataforma hau, irekia eta plurala da. Konplizitatean eta konfidantzan oinarrituta. Ni horretzen hau, nik Lezaman aurkezpen bat zoala banekian, baina gero Lezamako eagintzenean aurkezpena, bideoa, bialtzeie bideoa, eta hasteiz ikusten, eta ikustek sala bat bete, batzarra bukatzei danak eskutik helduta elkarrekin dantzan, irudi bat, o batzarretako irudi asko, jendea dana elkarrekin da, egitazko batzarro bat. Haregi, ez, bi personak bota azalpena eta besteek, bai, hor ikusten zean, jende kafe asko elkarrekin hartuta, konfiantza asko erekita, eta egitazko batzar bat itziten beste altxau, arremoztu, osau, ez da, hor, sakon hortan, beti gorako hori, ikusi zen hilabete horietan, benetako gauza bat sortzen izana. Denok nahi genuen urrats hori eman. Amek eta, egiten duten amamak, nik asko da, amamek egiten dute etxean, biltzea, jende guztia bakoitza bere erara, bere ritmora, hor egon dira hainbat amama, elkartu egin dituztela sentsibilidade horiek. ¿Qué es el derecho a decidir? ¿Por qué los vascos o los escoceses, los catalanes, tienen derecho a decidir? Y yo misma tengo derecho a decidir. Bitxia da zer gertatzen den hori, zer gertatzen den eskubide pertsonala kolektiboa bihurtzen denean. Nolatan uler dezakegun pertsona batek duen eskubidea ezin zaiola aitortu herri bati, ezta? El derecho a decidir en realidad es la participación de la ciudadanía en la gestión de los asuntos públicos. Preguntarle a la sociedad significa aclarar, significa clarificar las cosas. Y yo creo que eso lo que hace es fortalecer la democracia, no debilitar la democracia. Quienes creemos firmemente en el derecho a decidir, que es algo que entendemos absolutamente natural, que es algo que no va contra nadie, que es algo positivo y que es una apuesta personal y colectiva para ser protagonista de tu propio destino.
hori ez da nazionalista batzuen afera. Hori da lehiak, gatazkak, eztabaida konpontzeko prozedura. Nola antagonismoak existitzen dira, interes ezberdina daude, munduan, jendarte guztietan, egitasmo ezberdinak, azkenean erabaki behar da. Hautatu behar da, batzuk eta bestea, bat ala bestea. Nik uste dut erabakitzeko eskubidea, eskubide demokratiko bat dela. Beraz, demokraziarengan sinisten duten famili guztiek bat egin dezaketela eta berezkoa edo logikoa litzatekela bat egitea aldarrikapen horretan. Betik, edozein botu emaleri, bai PSOEkoa izan edo PPkoa esate eman edo baizu, bueno, hemen esparru hau, eskala hau egokia irutzen zuela bakitzeko ziur nago, pega hundirik eluketela jarriko. Esaten dutenean, erabakitzeko eskubidea abertzaleen planteamendu bat dela, hori ez da horrela, mesedez. Hori da printzipio demokratikoa, defenditzea. Edo defenditzen zutenean, adibide sozialistek hemen, Euskadin, erabakitzeko eskubidea abertzalea zien. El derecho a decidir, primero, no es una bandera del nacionalismo ni es una bandera del independentismo, es una bandera de la democracia. Todavía no entiendo racionalmente con qué argumentos se puede rechazar el derecho a decidir. Yo todavía estoy por escuchar argumentos democráticos, racionales, que me lo expliquen. Un camino que todavía no hemos atendido y es el que hemos sido capaces de defender desde todos los partidos políticos, que todos los proyectos se pueden defender, y eso lo ha dicho desde el Partido Popular hasta la izquierda abertzale históricamente, pero yo creo que hay que dar el paso de que todos los proyectos se pueden defender y se tienen que poder llevar a cabo en la práctica a través de procesos democráticos, ¿no? Si hay una mayoría de la sociedad, si hubiere en su caso y en su momento una mayoría de la sociedad vasca que quiere ejercer sus derechos de manera independiente del resto de los españoles, eso tiene que ser atendido por los que no somos independentistas y viceversa. ...2014aren hasieran, aurten urtarrilan hasieran, urte hasieran, errenteriko laguntzar batek, ni errenterikoa naiz, eta laguntzar batek deitu zidan, eta sorpresa izan zen, eta nirekin kafe bat hartu nahi zula, eta geratu ginen kafe bat hartzeko, benetan poza eman zian, esan, Angel Mari deitzea, raro, hau... Deitu zidan justu presoen aldeko manifestazioaren egunean. Oker ez banago errege bezpera edo inguru hartan uste zela. Eta noski, bere familia osoa eta nire familia osoa manifara joatekoa ziren. Eta biok telefonoz hitz egiten noiz gehatu gaitezke eta gaur bertan, esan dugu, tio, eta manifa, ez inorri esan, hau ez da inuna aterako, ez ginen manifara joan. Berrik eta luz eta oso gustora, hor Ondarretan pasiran ibili ginen bilek, horri buruz izketan guk ez algenien Bilboneon biharroen. Kontatu zidan, dinamikaren berri eman zidan, eta nahi zutela izan zedila oso mugimendu anitza, eta nirekin pentsatu zutela, eta egia esan, niretzat pozgarria izan zen Angel Mari deitza, zen umetatik ezagutzen dugu elkar, ikastola berean ikasi dugu, baina azkeneko 20 urte baino gehiagotan ez gendun harremanik izan, herrian justu agurtu egiten ginen, eta horrela izan zen. Argazkia atera zutenean, han gaude, nire anai arrebak, eta gaude, Angel Mariren kuadrilla ezakizet, hor gaude, fauna bat, eta Jesus Mari, Zamora, eta beste hainbat famatu herrian oso ezagunak direna baita, eta orduan argazki hori oso polita, jendea flipat ditu. Errenterira joatea gustatzen zait asko orain batez ere Angel Marikin. Jendeak ikusten gaitu Angel Mari eta ni elkarrekin eta flipat ditu. Baina hori herri guztietan gertatu den zerbait, herri askotan gertatu den zerbait da, ez? Jendeak ikusten zaitu elkarrekin pasiatzen da. Bai, bere kuadrillakoak eta baita nirekoak ere esaten, hemen zerbait da pasatzen.
ibilbideari dagokionez, kilometroak markatuta dago dira tokian, kolokan egiten den bezala. Bai, eta gainera, aintzat hartuta, oso posible da, kilometro bat izatea, 7 kilometrokoa, eta baztadekoa izatea 1.300koa. Ulertzen, markatzerakoan bezala da, ibilbidean koordinatu geografikoak nola markatzen duten, EPZ eta nola markatzen duen, baina bezperan aintzat hartuta ibilbidearen bizkarrezko horretan zein dian kopuruak olako gauzak ere egiteko aurrera egongo da. Kilometro batzu luzeagoak izango dira eta beste batzu motzagoak. Olako aurrera egiteko ordenatzeko. Zemaru euskaldun kilometro batzu luzeagoak eta beste batzu motzagoak, Herrialdeetako bilerak egiten hasi ginenean, kontxo hasi zen gauza pixka bat animatzen, baina hasi zenerako martxoa bazan, Eta ez gendun bat ere garbi ikusten, niguatzen ez hasieran, esaten gendun, 50.000, nik uste pasain gehala. 22.000 pertsona zeuden saretuta, eta 22.000 pertsona asko dia, baina etzian nahikoa ez da gitxi hau ere, eta joia martzua zan, martzotik ekainera ez da horren beste denpora geratzen, eta orduan ardura bat basauan. Egon ginenean Katalunian, Bartzelonan diadaren bezperan aurkezpena egiten, guk eman genuen gure hitzaldia, eta bukatu zenean, esan zuen, zelai oso ondo, posten naiz euskaldunak behingo batez mugitzen hastea, ze uste zenuten, baina guk zuek egin nahi duzuena 9 hilabetetan guk 6 urte behar izan ditu. Eta nik momentu horretan gorritu egin nintzen, zen kepilu hain nada, hemen gu azkenean arro, gero ez dugun lortuko, eta bagoaz. Bare. Ipa, txaleon. Oso ondo. Zenbait kontu. Zelairi? Zelairi botako izkiot, zuk sartu nahi dezuneran, sartu. Perfecto, Maialen. Ni nator hilean behin. Ez que bestela ez dit ematen. Zetortzeko lan, eta esan dio, hilean behin eta gauean. Zolan, uste dut beak afaldeta eta zezen garra dago nik asko kotera jo. Eta bentzen afaldu ekarriken. Hori da. Afaldu ez du afaltzen ekarriken nahi. Gainera etxo zemen hausia da. Aita eta zemea bia dioz egualak. Eta kaborri utxe dira. Erreten dit, amapur bat abandonatuta baituzu. Eta nio, eskartu behar dut ez lagunei askotan astu egiten zitzaidala umeak ez dakiz zer, zelai, astu zaizu eta bierren eman behar da, egia da, eta ze buru ezin da, ez, toki guztietan neukin, eta... Lehen gaztazati bat izan dezunen, Madrilen aurkeztu gendun gaztazati bat, eta 280 lagun sala osoa betezan, eta bukaeran batek esan zegoen, adibide okerra hartu dezu Eskoziaken, ez da? Eta esan eta zergatik, eta, Eskozi 2014 urten, galdu egin behar du. Eta zuek hori aizate referentzi bezala hartzen da, galdu egin behar du. Eta gure erantzuna zen, ikusi, 2014 urten, Eskoziek irabazi ingo du. Erresuma batuk irabazi ingo du. Espainiak irabazteko aukera dauzke, eta Euskal Herrike irabazi ingo du. Ze azkenen guretzako emaitza da gutxinekoa, baizik eta oinarri demokratiko hori Euskal Herrin ezartzearena da guretzako garrantzio, ezta? Ariketa demokratiko hori da irabaztea. Garrantzitsuena demokrata batentzat da galtzen jakitea. Nik zema alabi lehenengo gauza erakasten didana da galtzen jakitea. Irabazteko lehenengo galtzen jakin behar da. Euskaldurak oso dituta gauz galtzen, ezta? Gerta daiteke norberak bere proiektua defendatzen baldin badu eta argudio nahikoak baldin baditu, presta egon behar du beste pertsona batzuekin, beste proiektu bat daukate pertsona batzuekin, lehiatzeko berdintasun egoeran. Hori, eskenatoki ezberdinak zabaltzen ditu erabakitzeko eskubidea, horregatik da interesgarria, dano jartzen gaituelako berdin. Estatu bat nahi dugunontzat, zein Espainiaren barruan, modu diferentetan egon nahi duenentzat. Utzi egiari hitza, eta egiak du eganen bai edo ez, baina hausartzia hori ukan ezaten. Iduritzen zait, bai Madrile, bai Parise, beldur dira guk euskaldunek ez erantzutia heiek nahi duten bezala. ¿Quién puede negar el que colectivamente uno decía, no, nosotros queremos construir la historia de nuestro país en base a estos valores? ¿Qué problema hay con eso? Herri bat balin badaukazu erabakitzeko gogoa daukana eta erabaki bat hartu nahi duna zentzu batean edo bestean, ez legek, ez erakundek, ez konstituziok ezin dula horren gainean ez ere ezarri, ez balin bada ikuspegi autoritario eta antidemokratiko batetik. Los vascos tenemos que estar preparados para esa nueva etapa.
para exigir al gobierno español, gobierne quien gobierne, que esté a la altura de las circunstancias, pero también yo creo que nos interroga a nosotros mismos sobre qué queremos los vascos, ¿no? Nik uste dut denok daukegula ia gogoa, behintzat, guk zer nahi dugun izan, esateko. Eskubidea behintzat izan beharko dugu, esateko zer nahi dugun izan. Herri bat martxan dagoenean, olako indarrarekin, ez da posible herri hori lotzea, ez da posible. Guregan gehiago sinestu behar dugu. Nik uste dut hori dela abia puntua, gero gauzak egiteko. Eta horregatik esan dudana, antxakirik ez. Madrilen ez dakit zer, Parisen ez dakit nor, ez. Guregan konfidantzak gehiago behar dugu gauzak egiteko, bai. Mugak, kantak esatu den euskararen muga gure baitan daude gehienak, erabakitzeko eskubidearen inguruko muga batzuk ere gure baitan daude, gure gogoan daude. Do you think that the Basque Country also has the right to decide its future like a nation? Well, you know, this is where it's always been silly. Of course the Basques have a right to decide. Everybody has a right to decide. You know, the way out for everybody, Spanish included, is to let people decide. I personally believe that the Basques have every right to hold a referendum, every right to essentially determine their political future. La Casillako aste hortan agortzen hau. La Casillako ekimena bera antolatzeko orduan nakojonatuta geunden. Beteko tegendun. Du daitelde. Bueno, a ver, pobre, salto bada. Herri bakoitze aitu, baino... Ordurako gure aurreikuspenetan, 50.000 martxorako. Pentsatzen genuen, hau egin da, baina gero realitate beti zailagoa da ez. Berez bagenian, susmo bat, ikusita herritan da ze pasatzen naizan, 50.000 baino askoz gehiago egongo ziela gizakaten. Horren puntu baten inkluso aiagunean pentsatzea, igual, La Casillako ekitaldira iristerako sanaldegu ja bete deula eta ez da izerrez. Eta gero, hor kopuru erreala, 22.000 bueltan zerean, fondi erdibidetan ere, eta hori ikusita herritan da gauzak ondo zigoztela. Abitzeako ia 22.000 gauzko. Ez da ia izan begira ze lortu deun ez behizik eta. Oiek abitu bakarrekin ia eta ia. Hori da. Nik uste dut La Casillako ekitaldizia izan zala aurretik eta ostian gure esku dago oso desberdin ikusi izan. Sin poder decirnos una cifra, porque ya sabemos que todavía no se puede desvelar, pero parece que los resultados están siendo muy buenos, ¿no? Excelentes. Gaur da egune, Araban 8 batzorde antolatu daudela, Naparron 18, Gipuzkoan 32 eta Bizkaian 51, ezta? Zeginen ez salto handia egin dugu, Bai. Begira nola zeginen. Begira nola zeginen, laukatu. 6 pertsona. Olaxe, da Euskal Herrian landa, launak. Eta orain, batean, 5.000. Ikaragarria. Hasi barko za bertsoa prestatzen, Bai. Gusto dut ekimenak eskatzen dagoela bertso bat. Bertso bat edo bi. Oraintxe bertan datorre? Zelan, Ibon? Oso ondo? Tipo televisión española eta atlas eta horako Bai, eta gero jumbia diala eta hori itxeko. Vale. ¿Qué es lo que reivindicáis hoy aquí en este acto? Hemos visto antes una cadena humana. ¿Puedes explicarnos un poquito? Bueno, esta iniciativa comienza el año pasado, el 8 de junio. El primer objetivo es socializar el derecho a decidir como el derecho que nos une a los vascos, porque los vascos a todos nos afecta el futuro de nuestro pueblo y todos tenemos que tener derecho a decidir sobre el mismo. Lagunok, arratsalde on dizuela eta ongi etorri Bilboko La Casillara. Nork ez du bere etorkizuna erabaki nahi, edozein dela ere bere identitate nazionala, helburu politikoa, sentsibilitate soziala, nork ez du erabaki nahi.
Hay un tren que se ha puesto en marcha en Europa. Es el tren del derecho a decidir. De momento tiene 2 paradas planificadas. La primera, Escocia, que es el 18 de septiembre. Y la otra es en Cataluña, el 9 de noviembre. Pero estas 2 no van a ser las únicas paradas. Nosotros y nosotras, la sociedad vasca, también tenemos que coger ese tren. Si los escoceses y los catalanes van a decidir su futuro, ¿por qué aquí en Euskal Herria no? Gure lehenengo fase honetan, da ahalik eta sentsibilitate gehienak erabakitzeko eskubidearen zorroan sartzea, ez? Hori da gure helburu nagusia orain. Egin behar dugun lehenengo gauza da, pixkat Araba ondo antolatu, eta hortik aurrera nik uste dut hobeto joango dela guztia, jende gehiago hurbilduko dela. Animo eta lortuko dugu. Luzaroan gaude hemen, duela 2000 urte gutariko batek idatzi zuen neskato hitza Akitaniako hilarri batean. Gero 11. mendean idatzi genuen gu hitza. 14. mendean lur. 16. mendean euskara. Eta 17. mendean Euskal Herri. Baina zer idatzi behar dugu 21. mendean? Adibidez, idatzi behar dugu etorkizun. Idatzi behar dugu elkarrekin. Eta idatzi behar dugu erabaki. Si en nuestro pueblo grabáramos un vídeo, no empezaríamos con un cuerno para convocar a la gente, sino con una sirena de fábrica. Lakasillan sentitzen nuen kontrapuntu bat eman bertzela, ezta? Gazta zati bat, Goierri, Euskal Herri berdea, eta nire jaioterria, nik bizi dudana, ni sentitu dudana, beste kolorea da, ezta? Y si oís gaitas de música de fondo, no son los escoceses, son gallegas, tocadas por gente también de nuestro pueblo. Romania, gure esku. Galiziarra naiz. Tailandia. Kolonbiakoa naiz. Gu ere Euskal Herritara gara. Eta herri honen erabakitzeko eskubidearen alde gaude. Herritarron garaia da. Eta gu ere ekainaren 8ko gizakatean izango gara. Gure esku dago. Ondo atera zen, oso ondo atera zen. Ekitaldi hori izan zen, itzela. Izan zen izugarrizko txutia edo hor ingendula danok ustela. Hemen ondixea dator. Nik uste dut oso argi eta garbi azal diezaiokegula gure auzokoari, gure buruaren jabe izanik, hobeki biziko ginatekela. Ikuspegi ekonomikotik ere horretarako argudioak ere badaudelako. Mundu honetan, independiente izatea ez da gakoa. Independentzia bakizu, konpartitu egin behar dugulako denon artean. Nor da, independentzia momentu honetan globalizatuta dagoen munduan. Arazoa da, dependiente izatea. Yo creo que el gallinero que tenemos entre todos, que nos proporciona gallinas, carne, huevos, etc., ese gallinero lo tenemos que cuidar entre la ciudadanía. Y dejar a la zorra cuidar al gallinero es muy peligroso, porque podemos perder las gallinas y los huevos rápidamente, como en algunos terrenos está ya pasando. Gaur, Etxarriaranazko herritarrentzat egun handia da. Gaur, lehenengoz, herritarrek independentziaren inguruko galdera bat bozketa sekretu bidez erantzun ahal izango dute. Nahi duzu Euskal Herri independiente bateko herritarra izan,
Gu berez 2011an hasi ginen herri galdeketaren inguruan bueltaka. Herri ekimen horren helburua, lelo batean laburbiltzen da. Leloa izan du ginen ga eta izanen ga. Ekitaldi bakoitzean berdina esaten genuen. Guk bagenuela izan nahi duguna erabakitzeko eskubidea. 2012an eduki genuen ekimen bat guztien artean berezia izan zena. Herri antzerkia. Herri antzerkia horretan gutxi gora bera 140 persone parte hartu zuten. Horre bai markatu zuela zerbait berriaren hasiera. Horidek, aungi botatako txapue! Badago kanta bat, Wendalek jartzen duena, pipiri, piri, piri, pipiri, piri. Hori hemen deitzen da Aupa Etxarri kanta. Amaieran, agurtu beharrean jendea horrela, kanta hori jarri zen. Eta aktore guztiak eta hasi ziren dantzatzen hori dantzatzen. Eta ikusten zen, normalean kalean elkar agurtzen ez zuen jendea, edo politikoki arrazoi batengatik edo besteagatik hotz ibilitako jendea, hor lepotik helduta ikusten zen, eta dantzan, hani baki jendeak negar egin zuela egun horretan. Eta egia da, jendearen artean sortu zala zirrara berezi bat hor. Oso urtetan oroituko duten antzerkia izango da, seguro. Geroztik, uste dugu, neurri batean espiritu horrek edo hori jarraitzen duela. My conclusion is that all circumstances have been created to have a very successful consultation, providing free expression of opinion. Identidad. Aukera ona gure iritzia emateko eta, galdetu eta guk erantzun. Hasi txiki bet, aurria bateko. Ile geren da gehiago egiten dugu pausu gehiago eta lortzen dugu. Eta uste duzu ikusiko dugula eguna Euskal Herriak bere etorkizuna erabakiko duen eguna? Guk ikusiko dugun ez dakit, baina izango dela ziur nago. Ikusiko aldugu, espero bai. Noiz ez dakit, baina espero bai. Ez dut inongo zalantzarik. Hemen sentimentuak dira, sentimentua ezin zaiatea jarri, mugak ezin zaia jarri, denbora kontua besterik ez da. Etxarri Nafarroan dago, Nafarroa garaien dago, baina Etxarri ez da Nafarroa garaia. Etxarri bada Nafarroa garaia. Gertatzen dena da Nafarroa garaia akuarela edo kolore asko dituela. Eta egia da zenbait gauzetan agian Goierri edo Ataunekin lotura eta harreman estuagoa dugula Koreia edo Kortez inguruko jendearekin baino. Jendea edo kulturarekin baino. Baina ez diozula Etxarriar bati esan ez danik Nafarra edo ez danik Nafarro garaia. El hecho de que alguien se expresara en euskera como idioma cotidiano y en su ámbito, pues desde otros puntos de la geografía navarra era suficiente motivo para decir, pues tú no eres navarro. A mí que alguien, porque en la ribera al beber un porrón diga gora, gora y alguien le diga hijo puta ¿qué estás diciendo? Me duele. Sí. De la misma manera que me duele que alguien en Etxarri y Aranaz pues diga que los riberos somos todos unos no sé qué. La cultura es lo que es, no es lo que tú quieres que sea. Hay una cultura euskalduña y otra cultura a lo mejor de la jota aragonesa o más próxima a la jota aragonesa, pero es que eso es Navarra. Sí. Eso es Euskal Herria. Sí. No es lo mismo preguntarle a alguien de Fustiñana si usted quiere una Navarra independiente, que se lo puedes preguntar igual al de Leiza, pero igual no se lo puedes preguntar de esa forma al de Lekeitio. Que si le preguntas a la Fustiñana si usted quiere, fíjate, un Euskal independiente, como diría Iñaki, ni harto grifa, ¿no? Pero una Navarra independiente ya empiezan a surgir dudas aquí. A ti te preguntan, Gaizka, ¿eres navarro? Sí. ¿Y qué dirías? Que sí. Bueno, implícitamente estás aceptando un ámbito de decisión. No, según yo como navarro... Pero si el que me pregunta le da el significado a Navarra, el mismo que le doy yo, sí, pero imagínate que le da otro. No, seguro que le da otro además. Y me preguntas a mí, que somos los dos de Pamplona, y te diré, ¿y tú tienes un concepto de lo que es Navarra diferente al mío?
La imposición de una soberanía sobre la otra, de una voluntad colectiva sobre la otra, no lleva más que al conflicto. Y además es irresoluble, porque un día gana el navarrismo españolista y llega mayo y ganamos los que no somos navarros españolistas. Y entonces les vamos a hacer tragar a los otros con rueda de molino los 70 con los 40 de Franco, 70 que nos han tragado a nosotros. Oiga, no. Oiga, no. Lo que no tiene que haber por encima de los derechos es respeto hacia la gente que piensa distinto a ti. Y no es que no haya respeto, es que hay odio. Yo veo en personas que es sentimiento de puro odio. Yo lo que creo es que son tiempos de limar todas esas heridas, de cerrar esas heridas y de acercar posturas desde la normalidad. Aquí tenemos esto encima de la mesa, vamos a dejarnos de hablar de ayer, que bastante tajo tenemos con lo que tenemos aquí ya hoy mismo, y vamos a empezar a hablar de voluntades populares. Yo creo que los ciudadanos podemos tender puentes más rápido de lo que pueden tender los políticos, entonces creo que el cambio de chip y el cambio de respeto mutuo se puede dar más rápido entre ciudadanos que entre políticos. A mí me encanta que hayamos llegado a este punto de la discusión, porque es preciosa. Es preciosa. Estamos llegando al punto en que volvemos exactamente al principio de la discusión. Estamos llegando al punto en que volvemos al... ¿Y quién ha decidido? Y tal, no lo guardes ni como making off, ¿eh? No, todo va a entrar todos los no jodas. ¿Y quién ha decidido los ámbitos de decisión? ¿O quién los va a decidir? Nork erabakitzen duen zer. Eta hori da gai nagusia, ez da? Azken finean, aipatzen denean Euskal Gatazka edo hemen egon den lehia politikoaren funtsa, ze izan da? Izan da, azken finean, zer da Euskal Herria, zer den Euskal Herria, nork erabakitzen duen, zein terminotan, hori da lehia politiko baten funtsa. Hemen gure arazoa da, ze puntu artio lortu ote dugun jadanik subjektua osatzea. Aldez aurretik jartzen baino ja mapa itxi bat, eta hor mapa oso horretan egiten ez balin badugu ezer egiten, beste baten menpe gaude beti. Beste baten menpe egote hori da apurtu beharrekoa hain zuzen ere. Oraiko egoeratik abiatuz, iduritzen zata 3 velozidade izango direla momento batean segurik. Aintzat hartu behar dira gaur egungo egitura administratibo politikoak, aintzat hartu behar dira autonomia erkidego Espainiar horiek, baina ez ditugu oinarritzat hartu behar. Plano metafisikoan gustatuko litzaiguke ez egotea inolako eztabaidarik Euskal Herriaren inguruan zer den eta nun hasten den eta hori gustatuko litzaiguke. Hori ezin dugu. Irudikatu ezaigu hori gabeko Euskal Herria, baina Euskal Herria hori da. Hau da, Euskal Herria da beste Euskal Herriaren inguruko eztabaida esparru bat. Tenemos que crearla y no podemos esperar, vamos a esperar al referéndum. No, o sea, tenemos que hacer la nación desde ya. O sea, en el camino se hace. Eraikuntza prozesu bada, ezakizu zenbat pixu izango dituen eraikuntza horrek. Badakizu, jende asko dagoela prest, 7 edo 10 edo 15 pixu horiek osatzeko. Baina, hasi gaitezen, lehenengo orubea, ondo landu, ondo goldatu, eta hortik aurrera eraiki zen. Eta gero, borondate desberdinek osatuko dute, guk, askok eta askok buruan daukagun Euskal Herri hori. Horti sortzen da ere norke erabaki, galderaz. Denok, ezakit denok batera, ezakit batzuk orain eta beste batzuk gero, nik ez dakit ze forma izango duen horrek, baino sentimendu identitario hori edozein delarik ere, sentimenduaz baino gehiago eskubideaz hitz egiten ari gara. En el mundo, no en el Estado español, en el mundo soplan vientos a favor del derecho a decidir. Lo que ocurre en el mundo es que la democracia, es verdad, más que la nación, está en el centro del debate. Y que fundamentalmente este binomio es el que está marcando básicamente las relaciones entre los estados matriz y las naciones en su seno. Es el binomio voice or exit. O me das la palabra o me largo. Cuando alguien se quiere ir, quien decide es quien se quiere ir, y yo creo que al otro, me da igual, al padre, la madre, que ve que su hija, hijo se quiere ir, le queda una solución que desde luego es muy interesante y es la que yo desde el Estado no estoy viendo que esté ocurriendo. Es el intento de hablar, de decir, no queremos
que te vayas, no queremos que os vayáis. Y eso, si no se gestiona positivamente, acaba generando una ruptura. Eso es un hecho, digamos, constatable, no es una opinión política, ¿no? O lo hacemos por las buenas, o si no, lo haremos con una crisis perjudicial para todos y con un proceso pues problemático que no es bueno para nadie. Pero nada podrá a la larga parar una voluntad, insisto, mayoritaria, claramente mayoritaria y democrática legítima. Afortunadamente una cosa se ha aclarado, solo una, no estamos ante una cuestión jurídica, lo siento por vosotros. Está aquí la solución, aquí está. Aquí hay juristas, pero hay economistas, hay abogados, hay ingenieros, hay albañiles, hay de todo. Una vez era preguntado Miguel Ángel, ¿cómo haces para producir estatuas llenas de vida? ¿Sabéis qué contestó? Contestó esto. Las estatuas están ya en el mármol, pero hay que sacarlas. Nuestro pueblo está ahí. Ahí. Nos está esperando. A ver, Holanda. Por eso yo le decía antes que soy una persona con suerte porque he tenido la posibilidad de recuperar esa parte de mi vida completamente. Bajar en el tren, ir en el tren, en el autobús. Que sí. Sí, sin duda. Eso es una locura. Casi la mar y otros que no nos hemos montado nunca en coche oficial. Esango nuke oso gitxitan espada inoiz ez dela gertau olako produkzioa egotea herrixetan bertan. Esan dut, gure esku dago komunikazio lantaldiak berak atara zituen bideo batzuk, salpen bideo aura, gero egon zan bideoklipa, baina hortik aurrerako isixa dana herri bakoitzak indako lana izan da eta herri bakoitzan emaitza izan da. Ni gogon diatena halako deskontrol bat zoragarrie zana. Gu bi astero biltzegien hor bixote ibilitakok, eta gero, ni jakin nahinean bixote herrize pasatzen nahi izan, baita prentxane bixote jartzu bixote emateko, eta hori da nahiteko, eta ezinezko zen. Mediatikoki, modu haundi baten ematen zian etzala ezer pasatzen, eta aldiz, sakon-sakonetan herritan txiki-txiki hortan, txina horri lan hortan, izugarrizko zoze aizian pasatzen ez. Gauza ezberdinekin eskuak osatzeko ideia etorri zitzaigun burura eta horrixe ekin genion azkenean, patatekin esku bat osatu genuen, esparragoekin beste bat, sardinekin beste bat, dantzariek, beraiek dantzarako ibiltzen duten materialarekin beste esku zoragarri bat osatu ziguten, sekula horrelako lanik egin gabe geunden, eta hasi ginen, da pixkanaka egin genuen, gero jendari gustatu zitzaion, eta ondo. Esaten denen gure esku dago, ez aizai, eragile bati o sujeto bati apologia egiten, nahi ez jarrera bati apologia egiten, ez? Eta hori ikusi dago, ez? Herritan da, jende bideo grabatzen zituanen da, automatiko egiten zean kamera ezan da, esku jarreta, gure esku dago, ez? Halako demonio, ez indar hartze hori. Gaina etzi ala kopia, baizik eta ondiok eta ailatzen zan bakoitzak ekarpen berri bat eitzen zion dinamikiare, orduan, hori netza zan, oso emozionantia izan zan. Eta egin ziren, askotari mozaikoak, izakate txikiak, kontzertuak, hitzaldiak, ez? Jende zorion zua, herri libre batean, herri libre batean. Bereziki bizi izan dut Uribekosta eta Getxoko esperientzia, eta ikusten nuen aste bururo mailak ipintzen ziela herrian, eta sinadurak hasieran gitxi zirela, eta bileretan
Bueno, oraindik, baina martxotik aurrera izan zen kuadrillak osorik. Gizakatea baino hilebetea harinago edo, mailak jarri, hasi ginen mai bat jartzen plazan, bertan Mungiako plazan, eta jente piloa hurbiltzen zitzaigun, baina jente asko. Eta jentearen berotasun hori eta hurbiltasun horrek ezagozkun ja bideo honetik gintoa zela. Hasi ginen hori metroak saltzen, kamisetak saltzen, jentea etortzen zen galdezka zer egiten geunden. Askotan gu bere harrituta geratzen ginen, kamiseta bere eskuetatik kendu eta tenderetea jarri orduko ja jentea gure galdezka eta konturatu ginen jente piloa hurbildu behar zala. Nik batzutan sentitu dut auzolan, bueno, toki batera edo auzo batera joan hau ia montatzen duzuen eta haiek hasi dira, ia bueltatu gabe auzo horretara, hasi dira dana montatzen. Eta efektu, nik esaten nuen bileran, hemen badago efektu biderkatzaile bat. Gu bi pertsona mugitu dugu, mugiarazi dugu, baina gero bi pertsona horiek ja berez antolatu dute azpitaldeak eta... Egia esan, azken txanpan zoragarri izan zen nola jendea joan zen batzen eta herri guztietan, herri askotan hasi zen jendea mugitzen. Bapatian, azten junda, horren lan eskerga ere, azten junda, eta bapatian komunikazio lan taldean adibes gertu jaku, bueno, gaina hartu digula danak. Egunez egun, Paulo pasatzen zizkigun datuak, eta gaur beste hainbeste, eta gaur tio. Eta maiatza izan zen, festa bat. Galderaren bat, esan. Nik bukatzeko bali badaia, 55.000 horien uste txala hondi bat bezi deula. Jauna! Kezka puntuan eugan, hegoaldean herri hainbesteko mugimendua eta hainbesteko lana eragiten ari den zera, eta gero holako egun polita izan litekena bisat iparraldetik bazterretik begira ezote ginen geldituko edo guk gizakateari eskua luzatu beharrote genion, nengo hautetsi orotarikoak elkartu eta lurralde elkargo bat osatzeko eskaera Parisera igorri eta han jasotzen den erantzunak badu erabakitzeko eskubidearekin zerikusia, beraz erabakitzeko eskubidearen beharra han bezala hemen ere badago. Iparraldeak ez du ezagupen instituzionalik, jana du mugaz gaineko ahemanak direlarik eta iparraldea ez da kontutan hartua. Gu ez gira deuse, ez gira existitzen, ez gara. Edo da Paue, edo Bordele, Akitania. Ez izaitetik, izaiteari buruzko urratxo hori ere ustez gure esku dago. Eta orduan guretzat erabakitzeko eskubidea da herritarrer emaitea eskubide bat, beren etorkizuna zein olakoa nahi duten, autu bat egin dezaten, beren iritzi bat eman. Momento batez zen Euskal Herriko departamentu baten eskakizuna, orain lurralde kolektibitatearen inguruan gira, baina bada hor eskakizun bat lurralde horren garapena, horrek nahi duena, horren geroa, horren proiektua lekuko aktorek egin dezaten eta beraz erabaki dezaten. Duritzen zaukun lurralde kolektibitate horrek emaiten zigula posibilitatea Frantziako gobernamenduan den legeak ekartzen duen instituzio bat izatea guretzat iparraldean, eta hortarako ginuen bojoka hori ereman, eta bojoka hori eremateko guk hemen baterak sortuz egin zuen kontsulta bat, nun 35.000 jendek parte hartu zuten, iparraldean badira 159 herri, eta 124 herriek bat egin zuten. Gauza batzu irabazteko, ez dira batu behar bakarrik helburu berdina partekatzen dutenak, baina momentoko adostasun bat dutenak. Uste dut baterari esker dela gaur egun giren maila hortan, baterako plataforma horrek ekarri du beste aintzin pausu bat, lehenik jendarte zibilako jende bat urbildu da,
arlo desberdinetakoak, izan laborantza, izan unibertsitatea, eta horrekin batean ere alderdi politikoan diren jende bat, baina beren izenean etorri dira. Ez da zatiketa marra hori bat ezin gaindituzko marra bat abertzale mundua eta abertzale ez den munduaren inguruan. Eta masa handi horrek, jende kopuru desberdin horiek bateratze horrek, kristoin indarra ekarri du, eta jendarteari oraino gehiago oihartzun egin du indar horrek. Hori uste dut, aberastasun bat den, eta behar bada puntu hortan, ez da puntu asko, baina puntu hortan behar bada igualari konparatuz, bada aurrerapen bat. Eta orduan testu txiki bat idatzi nuen, eta orduan pentsatu nuen, testu hori behar bada iparraldeko 13 ahots ezagun edo 13 ahots desberdinek irakurri eta holako adierazpen spot txiki bat egitea. Eta holaxe hasi nintzen. Ongizira edo? Keinu bat iteko edo esku bat luzatzeko gizakateari eta ze iten alginuen eta helduden astean izanen da maiatzaren 31an larun batarekin muga herrietan Endaiatik Irunera eta Baigorrin ere eta beste 3 lau Sara eta uste dut Larrainen ere behar ba. Gizakatea mugaz gaindi egin da gizakate txipiak mugaren zauri hori josten dutenak. Eta zuk erraitea mugaz gaindi. Hori baizik ez. Simple da. Simple da, bai. Eta hikeran dut tonalitatez ongi egiten dudan, lotzeko bestekin bagik, Nik uste honena den niko albaldima da esaldia osorik erraitea. Ados. Naiz guk bukaera txiki. Hobe. Gure eskua luzatzen diogu gizakateari mugaz gaindi, hori erraiat. Nahi duzularik. Gure eskua luzatzen diogu Gure eskua luzatzen diogu, ez? Bai. Gure eskua luzatzen diogu, mentez, ez. Gizakateari. Ari nintzen, gizakateari mugaz gaindi, Niko. Gizakateari mugaz gaindi. Ongizira inaut, Donostine galtzen gira, baina hemen ebai, Ni Donostian aiziago galtzen naiz mendian meno. Ba, sinisten dautzu, dai? Donostian edo Baionan kasik egunon. Ongizira edo? Bai, zubekene? Hauek grabatzen ari dira, dokumentala egiten beste gizakate hori dela eta guk spota imardu, hauek ari dira horrentza dokumentala egiten. Zu lasai, Bai, Egu berritako argiak oino ez dituzu ekendu. Alfer baten historioa da hori. Baduzu gogoan edo? Bai. Bat, 2 eta 3. Erabakitzeko eskubidea edo deliberatzeko dretsua ariketa demokratiko bat da. Toki bakotxean bere forma hartzen du. Arrasongi da. Ezin hobeki. Ba, ez da git. Beti hobeki iten alda. Ongizira? Bai. Hemen gainean bizizira edo? Bai. Nahi duzularik. Gu bertze abiadura batean goaz, baina norabide berdintsuan. Ados, arrasongi. Erabakitzeko eskubidea edo deliberatzeko dretsua, ariketa... Dios! Ez duzu ekarri hola paper handi bat idatzirik. Lehengoan lagun batekin joan nintzen eta lagunak atxikitzen zuen. Erabakitzeko eskubidea edo deliberatzeko dretsua, erabakitzeko... Dios! Ezingo dut orain! Ari, badut beste 3 lau aldiz. Ongi da. Ongi egi izatea ez dugu behar, beste da... Behar du naturala, Gure estiloa txiki behar dugu. Bai. Goizuntan izpegin bildu gira gizakate tipi baten egiteko. Gizakate hori gure esku dago ekimenaren bahne sartzen da eta gure erabakitzeko eskubidearen alde egiten dira gizakate horiek. Eta baitzitugu hainbat gauza guk iparraldean baita hegoaldean ere gure eskudirenak erabakitzeko eta ez ditugunak guk egiten momentuko.
hizkuntzaren aldetik, laborantzan edo egian, non diren gure mugak, adibidez, hortako bildu gira pixkat mugetan ere, erakusteko gure egiak ez dituela hemen bere egiazko mugak, eta beste hainbat gauza ere baitira gure esku eta horren alde pixkat. Amendal, urrengoa. Ez dakidan farola... Rotonda Eroski, bederatzi. Edo Katalina bihurgunea, sortzi. Hor ez dago, itxaron, Mikel, hor ez dago marka bat? Ez. Ez? Ez. Ez dago marka bat, seguro? Farolan jarri. Hor farolan egon barra marka bat bai ero bai. Por desgracia, no coinciden con los intereses de la mayor parte de la gente. Por eso creo que estamos hablando a la gente normal. Kontuz frentzian, Mikel? Bidean saduz justo, bidean, Gogoratu lehengunean ze pasatu za. Iñaki Zato. Sí, hola Pablo. Hola, buenas noches. Ánimo por tomar esta responsabilidad. El manifiesto que habéis hecho público hoy, o bueno, que se ha hecho público por lo menos, pone en primer plano la cuestión de la soberanía. ¿Cómo se situaría esta plataforma respecto a las naciones sin Estado, especialmente en una situación excepcional, como bien dices tú también, en lo político, en Cataluña y en Euskal Herria? Fíjate, yo siempre digo, Iñaki, buenas noches, que soy patriota, pero me parece que ser patriota es lo contrario a amenazar a los vascos o a los catalanes cuando quieren votar y decir lo que piensan. A mí me encantaría que todos los catalanes y todos los vascos quisieran construir con nosotros un país, pero si no quieren hacerlo, yo creo que ningún demócrata puede negar lo que eso significa. Ningún demócrata puede estar en contra de que la gente vote. En ese sentido, mi planteamiento es muy claro. Saludo siempre a los que quieren votar, a los que quieren expresarse, a los que quieren decidir su propio futuro. A mí me gustaría que lo hiciéramos juntos, pero si no es así, ¿qué le vamos a hacer? Oso egun ederratea zen, eguzkia. Hori ere garrantzitsua izatea, holakotako? Esaten nuen, bueno, honek itxura nadu ez. El autobús tienes que decir a la gente que la vuelta a las 2:30 es en el autobús A y en el B. Ni izaldarra neok, eta izalaen transversalidadea de gauza bat. Dekela, bueno, bi abertzale familien arteko transversalidadea. Aldiz, sestaon transversalidadea hortik garago dijo nahi ez bakarrik politikoki baita sozialkire, eta eremu ezberdinetan. Orduan, jago izen hitz egiten, sestaon dinamika nola garatu zen, ze oztopo horri ikusi zituzten, ikustea jendea ze pozizioan metan gauza berri baten parte edo izaten aizialako. Tú que eres la panadera del spot, venga. Voy a darle la salida, ¿ya? Porque es que no puedo ir, es imposible. Ya. Así que bueno, Esan ziguten helburu bezala gizakatean 1.200 pertsona Barakaldotik eramatea hasi ginen egiten. Hori da, 24 autobus. Barakaldotik inoiz ez da irten 5 autobus, ez dakit kanpoko ekitaldi batera 5 autobus bakarrik da, gure topea edo zein mugidatan. Hori ezinezkoa da, eta hasi ginen betetzen eta lortu genuen. Mira cuántos autobuses, los ves allí, todos los autobuses. Otzean ijoala bakarrik, autobusak ikusten dituen, Bilbotik Durangoko autobide horretan ez, autobusak nun nahi. Harrigarria. Barakaldotik irtetean eta hilada luzea danak, ematen zuen. Hori karabana bat, ez da, autobusen karabana. Nik uste dut hau izango gero eta handiagoa. Zer hemen ikusi da, gero eta handiago izan dela. Batez be azken guneak izan dira sekulakoa, inkontrolableak, ez? Batez be herriarteko lan oso polita izan dela. Zogotuz jendea, jende berria eta jende angilea. Bitarte hortan gure pareko karrilerik edango da, eta moto batekin pasako dira grabatzea, gizakate oso hasi, arpegi hona jarri eta...
ekimen historikoa izango dela pentsatzen dut, eta ekimen honen parte hartu nahiko nuke. Orain momentu honetan pauso garrantzitsuak ematen ari geha, eta bueno, ekimen honekin ikusiko da, ez? Jendeak gure gora aldatu nahi dula. Pausuak eman behar dira, eta espero dugu helmugara iristea. Hashtagaz gure esku dago. Hori da, eta Basques Decide. Basques. Mango dizut testua ya. Bai, horrela irakurriko. Bai? Sí, dime. Buf, eso ya no podemos deciros ahora, pues ni idea. Nosotros sí que prevemos que va a haber más gente de la que se había apuntado antes. Pero claro, eso sí que vamos a intentar en la cadena contar toda la gente que haya en cada kilómetro. O sea, vamos a poner a gente contando en cada kilómetro, pero esos datos sí, vamos a intentar, ya te digo, o sea, Zera kontaketan zera antola biajuego, jendia nola kontau. Gero. Bai, dinot, 200 metrokoak kontatze. 100 pertsona, bide gurutze bakoitzean, danak petoz jantzita, danak agurtzen eta hor unkitu nintzen benetan, jendearen hori partizipazio hori, ez da? Eta mazortzi? Tenemos que ir a Tellería que nos ordenen. Ah, Tellería. Tellería, goretin dunda. Igual azten dia sartzen be bai, barakaldokuak eta kumbia diala torrekuara. Orduan baten bat jarri bida hor, esaten. Zu bai, zu ez, zu bai, zu ez. Horrekatzeko ja parkinera doaz, Parkinera, baina arutzi mida behamen ez, Bai, ez ez. Bai, hola, naurreatu iko, bai. Hola, zen. Bai, eskerrik asko, zueri. Iritsi Arrasate inguru horta, eta, bueno, han ja, jende mezkla guztie, eta, bueno, ja, ze giro sortzen izan, espera hori. ¿Cómo han sido estos últimos días? Supongo que un poco locura también, ¿no? Bastante currelo, todos nerviosos, bien, pero bueno, con ganas de que quede bien. Zaila esan bantu zuen hasiera no eskerraldean beste jende muitze, baina azkenean lortu inda, ¿está? Lo que más me gusta es la juventud. Mira qué contraste. Los que éramos jóvenes en nuestra época y ahora con juventud, que es que yo estoy alucinando. De ilusión, de ilusión. Ambiente ona, eta gaina jenteza gaina, eta gaina ilusio egin gaina. Eta importantzio da, barrutik urtetzen dauen ilusio hori. Kaixo! Cubano. Zer moduz? Ondo. Apa Dani? No. Catalán. Ah, ya están los otros. Egunon. Xamari, Sara esan du guantxa etorrikoa. Zein? Sara? Non dago? Guantxa etorrikora, bidean dagoela. Bai, bidean dago. Jende hauek tema horrekin bat egin dute eta hori da helburua. Ikustea, hainbeste autobus karreteran, ikustea, hainbeste jende oinez hurbiltzen, Beasaindik Lazkaora oinez. Kilometro guzti hauetan zoragarri. Autobusak iritsi dira 100, bakoitza bere kilometrotara joan da inongo arazorik gabe, eta gaina giro ederrean eta jende alai eta primeran. Hemen ikusten dugun bezala, Lazkaon mundu guztia gizakatea osatzeko zain. Zenek, esan bat zion, Oindela gutxi. Ostia. Ostia, metroko pertsona gehiago gehiago. Me cauen, dio. Giroia hasi da bizka de sortzen eta, bueno, gogokin aber noiz hasiko den. Urduritasuna baino gehiago emozionantea izangoa. Ikusten da jende asko ari dela mugitzen. Holako egunetan, importante da jendea mugitzea eta erakustea hemen gaudela, eta bueno. Aterki ekarri zuela. Beharko jarri. Zu babesteko? Zone zoiik. Eta eskutik hartuta bizikletarekin, esku bat hartzen eta bestea. Eta bestea zen emango diozu? Nera lengu zuari.
Nik ez dut kontatzen ez Parisen ez eta Madridetan. Gure esku dago esaten da, hori egia da. Gure baitan baizik ez dugu konatu behar, eta azkenean aski nombre handian izanen garenean, nahi ala ez, behartu dute gure ganatu bildu eta zerbait egin. Hemen ikantzatu. Bai. Eta joango za berri osusora. Bai. Bertan atzeman topatuko duzu jendea egunketoakin, eta esango dizu nona partatu behar duzu. Ados. Ados? Bai mugaz alde batetik, bai mugaz beste aldetik, uste dut erabakitzeko eskubideak nahiz leku bakoitzean bere forma hartu, oinarrizkoa dela horri eskutik helduta aurrera egitea. Gero, kriston bai, nik ere ikusi, ostia, tarte harrak zeuden, hainbeste jenderekin, bai, nik ere hori, baina garaiz hasi beharko dugu lotzen edo ezagit. Jendeak parte hartu nahi du, jendeak erabaki nahi du, eta horretara etorri naiz, nola ez. Gure herrian, nire ustez, badago benetako egarri bat olako zerbait egiteko. Yo estoy aquí como socialista para estar con gente de la otra izquierda como las que defienden el derecho a decidir aquí, ¿no? Que Nafarroa sea lo que las navarras y los navarros queremos, que Euskal Herria sea lo que la ciudadanía de Euskal Herria quiera. Amaikak eta laurden dia jasi bida desplegatzen, Ez da bindun dago Inigo. Jarri bideratzen ja jendia, Hasi luzatzen ja, Ordu liberatzen da, me cago en su puta madre. Ai! Hola, guapa. Lasa, edanak urtengo dugu ondo, Bai, espero. Hemen dana zabal jarri ezkeo Bilboaino bai, Angel? Bai? Dana pixa zabaldu ezkeo Bilboaino bai? Eski, organizatzeo falta, Eta Euskaldetik Tuterare bai, igual, Harrigarria izan du da. Zenbat eundak autobus iritsi dian parkinean sartu, danak ordenean jarri, eta danak banan, Lizarrustitik gora horre emanien berdia, Milaka pertsona daude horre, Sartu barrura, metete. Iruneko autobus bat, Oiartzungo beste bat, utzik, kotxereta bueltatu diala. Bat gehiago, ondala, bilekuta. Bueno, baina beratzinen autobus, zera ez mugitu dugu beratzinen autobus eta beratzinen autobus horietatik bat ez agertzea, beste bat apurtzea eta beste bat ez dakiz zer. Egon gara hitz egiten autobuseroekin, nos decían, oso ondo, tío, oso ondo. Ertzantza ere esan digo, hostia, de puta madre, udaltzaingoe portatu dira, hostia, hemen, orduan ba, jente guzti honi, hauek izen dira azkenean mugitu dutenak lana, orduan ba, bueno, oso ondo. Eskerrik asko. Ya está. Un artista. Ya, buscado. Beste baterako, dakigu nun bilatu, Helikopteroa ere ibili izan, arbizu pare hortan, eta ia aidean jendea eraman zuen, baina katea behintzat ezen puskatu. Lotu, lotu! Lotu guztia! Beteta dau! Ondo! Minutu gutxi barru da hastekoa erabakitzeko eskubideren aldeko ekimena 12etan, eguerdian, eta hori posible izan dadin, goizetik abiatu dira denak 1.000 lagunetik gora agindutako tokira. Etxeko desunean txalaparta, bai? Vale. Etxeko desunean txalaparta, txapligu. Txalaparta ditzun eta bota. Bai. Vale. Eta oraintxe bertan entzun dugu ziri hori, hemen Durangon gizakateari hasiera eman zaio ofizialki. Belaunaldi desberdin mordo bat, jende desberdin mordo bat, eta ez da oso ohikoa izaten hau gure herrixan, eta izan ujo da. Bueno, bermanifesto pinikolakorik esateko. Zer sentiruten doan esateko, bermanifest. Kristolo positiba, ez? Emoten dau sentsazioa gutxi gara, asko da. Oso, olioa zala ipentzeko modukoa.
olatu honen indarrarekin benetan harrituta eta unkituta nago. Ordue, zerbait olako egiteko. Erretik ateata. Baina, gaur nehar da nahi gara. Aspaldiko partezai, hainbeste jente desberdin, elkarrekin, gauza berdin bategatxi bultzaka, oso pozgarrixa eta egun handi bat. Demokrata danok honen alde gauzela uste honek, nahiz ideologia diferentia gauki, eta ikasten du pila bat, Kataluniatik nahiz idea diferentia gauki, minimua konsenso bat aldeetan. Gure eskubideak aldarrikatzeko, baita ere erakusteko munduari batez ere Estatu Espainolari eta Frantsesari gure eskubidea gurea izan behar dugula. Azkenia herri bete batzen da, holako kontu betien da, eta gauza handia da, horre erakusten da zein dar da hemen eta ze gogo, ze hitzeteko gogoa. Gritando, cantando, que es otra forma de demostrar nuestro deseo de que realmente podamos decidir. Izugarri politia, jende pila bat izan da, eta egia esateko espero ez nuena. Egia da kriston emozionantea da, izugarrizko jende pila, bakoitza bere borondate hon guztikin, eta bakoitza jartzen du bere granotxoa, eta oso emozionantea. Ikusten da herria badagoela. Posi bizi egitezela Euskal Herrian. Ia egunen batean badeko askatasuna, egiteko herri gure duena. Horixe. Batez ere izan da hila historikoa hemendik aurrerakoa, hori iruditzen zait interesgarria benetan. Orain zer, hemendik aurrera zer egingo duzue? Ikusita zein dar dauen, hemendik aurrera, edo zer. Denok humorez, alai eta elkarrekin gauza handiak egiteko gaude, herri txikia gara, baina aurrera egingo dugu denon artean. Uste gaurko hau ikusita gauza bakarra dola indiar, ez? Euskaldun guzti batu. Hemendik aurrera jarraitu behar dugu lanean, eta apurka lortuko dugu. Hoxe, lana eta lana. Urrats asko eta horrelakoak egin behar ditugu, indar erlazio hori aldatzeko eta guk daukagun edo herri guztiek daukaten eskubide hori gauzatzeko. Nik uste hemendik aurrera gauz egin behar diala, nahi tara ez. Ezin egin gelitu. Biltzen jarraitu, mobilizatzen, da gurea dena eskatzen, bai gazte eta bai ume, bai heldu, dana batea. Euskal Herrian proiektua baino gehiago daude, eskatzen dugu bakarra da galdera bat egitea, eta galdera horren erantzun guztiak zilegi izatea. Uste egin beharra daola, eta galdeketa egin beharra daola. Badakizu zenbat pertsona etorri diren hau egitera? 120.000 baino gehiago, esan zuten 60.000 behar zirela, baino doblea baino gehiago zeudela. Baina badakizute zer den eskatzen duena gizakate honek? Zer? Nahi deula guri uste aukeratzen guk nahi deuna. Bai, frogatu nahi dugu asko gerala. Antolaketako esan digutenez, sobera omen gaude, baina sekulaz gaude sobera. Ezinbestekoa ez da inor, baina sobera ez dago inor. Egon pixkat, orain ez muitu otoi! Labrit, egin horrela. Eskerrik asko, Polita. Eskerrik asko. Ja, begira zenbait jende. Altxasuko irudi bat zurial izizkiatek, baina manifa bat ematik honek. Jesucristo! Esan dik Euskal Herriatikok irudik espektakularra. Karagarri, espektakularra jo. Aipala, hostia. Aiatzen, 5, 4, 3, hementxe, Angelo Jarbidekin. Gusto, guaiz? Bai, kiere, gusto. Jenden aurpegitan, jenden besarkadatan, jenden hitzetan, jenden hitzen goxotasunetan. Hau da, maitasun hortan, famili giro hortan. Nik usten dut, hori aspaldi zain geunden, ez argazki bat, sentimentu bat, zala ez da. Oso ondo. Bai, ez da? Mundu guztia pozik, txoratzen. Ordu erdi hori, bertan egon ginen ordu erdi hori, pasau eta gero,
jenteak zeukan zoriontasun aurpegia eta jenteak zeukan alaitasun aurpegia hori ikusiz bakarrik, niretzako egunak merezi izan zuen piloa. Eta jende guztia unkituta, nik uste dut unkituta, eta galdetzen dezunen hau jendea unkitu egiten da, zen benetan izan da, nik uste dut milaka pertsonek eukidegun ilusioa, behingo zerbait elkarrekin modu positiboan alai eta pozik egiteko, ez. Entzuten hori txiperrotan da, emoso egiten. 3 belaunaldi ikusten ziren, elkarrekin eskutik helduta. Osea, nik egun horretan egin nuen negar, ez dakiz emataldiz. Izan zen, itzela. Lortu dau. Joder, nekamos lior. Apur bat, izan zen zolamena, enagolako nioituta hainbeste prentza eta hainbeste kazetari eta... Bueno, esatea unkituta gaudela, zorionak ematea parte hartu duten guztiei, urtean zehar egindako lan ikaragarriaren emaitza dela gaurkoa, ilusio pilo bat sentitzen dugula. Más o menos sabéis cuánta gente ha participado finalmente. Pues los datos los daremos a partir de las 3 de la tarde, si tenemos antes los daremos antes. No podemos decir más que, bueno, que las expectativas se han cubierto. Pero más de 100.000 en todo caso. Veremos, sí, por supuesto que sí, eso seguro, pero os ¿Puedes daremos decir tu nombre y tu cargo para que lo tengan mis compañeros? Yo no tengo cargo, yo soy Zelay Nicolás y soy una ciudadana de Euskal Herria. La cadena humana que hoy ha unido Durango con Iruña en favor del derecho a decidir. Una movilización en la que han participado 150.000 personas que han ocupado los 123 kilómetros que separan estas dos localidades. Ekainak 8an gertatzen zitzaizkigun bi gauza, ez da batetikan izugarrizko poza, zenbat jende bildu gehan, ze modu alaian, baina segundu berean pentsatzen duzu zenbat jende eta ze gutxi. 3 milioi biztanlegean herri hontan 150.000 bakarrik. Baina hasiera oso polita egin degula, eta hasiera polit horrek nik uste ahalbideratuko duela etorkizunean erabakitzeko eskubide hori nik konbentzituta nago gauzatzeera iritsiko gehala. Egun batzuk eman ditut hemen Eskozian eta batzuk zein besteak gaiaz hitz egiten dute modu natural batean eta gero beste alde batetik inbidiaz bizi izan dugu batez ere hori sujetoa ez dalako eztabaidatzen eta erabakitzeko eskubidea ez da ere. Gure mila arrazoi, esplikazio da argumentu mota baino gehiago balio du askotan adibide on batek. There are passions on both sides, and it's not just about Scotland, it's also about the rest of the country. You know this dilemma. From the Basque Country, that battle between Basque people who want independence, or many want independence, and Spain that wants to keep it together. And of course there are Catalans here as well. So I guess from the Spanish point of view, I can see the fear that this will encourage, because they'll say, well, Scotland's done it, what about us? I voted yes. I voted no. I voted yes. I voted no. I voted for yes. I voted no. Ze uste duzu gertako dela gaur gabian? Zer gertatuko dan, irabazi egin dute. Jazta, ez dago gehiago gehitzerik. Berdin du, esan nahi zut, lortu dute aplikatzea, lortu dute giro honetan emanzipatze hori gertatzea. Ez dute estatu bat, PR? Bueno, hori ja ez dago kigu guri, ez? Ikuste dut irabazi dutela. So I really care about my daughter's future, so I voted based on that one. So definitely a no. I voted yes. Baiezkoa eta ezezkoa etxe berean zein ongi bizi diren elkarrekin ikustea ezinezkoa gure begietatik eta, bueno, ez esango dizut, ederra da, baita, han
kausa txikienarekin askotan elkarzema zauritzen dugun ikusiz, hemen zein goxo daramaten elkar independente izan edo besteen menpeko bizi. Bai esko bat, ez esko baten albuan egon, eta hori, etxe berdinean, ohe berdinean, edo familia berdinean bizitzen, inkluso kuadrillan ez, eta horren inguruan eztabaidatu bai, eta ez asarratzia edo... And what do you think? She's for no. She said, Mummy won't know. Because I don't want any change. I want same Scotland, same UK. That's what she told me. Everything about Scotland being a divided country is not really true. My best friends know. We're completely opposite ends of politically, but we're still best friends. Gu begiratu behar dugu munduan ze beste eredu dauden demokraziaren ikuspuntutik, politikaren ikuspuntutik eta baita ere gizarte bat antolatzeko ereduen ikuspuntutik. Eta zentzu horretan Eskoziakoa garaipen bat da, demostratu dutelako beste eredu bat posible dela Europaren erdian, eredu demokratiko bat eta ikuspuntu kultural, sozial, politiko, demokratiko batetik oso garatua dena gurearekin konparatuz. Esto que hemos visto aquí en Escocia va a ayudar seguramente a que se vayan teniendo posturas más flexibles y que se pierdan algunos miedos, porque, insisto, a mí me parece que lo que yo me llevo de aquí es que eso que se llama el derecho a decidir, que muchas veces es algo etéreo, en realidad no es de ningún color, ¿no? Es simplemente, bueno, pues que se pronuncien los ciudadanos, ¿no? Sorry, is it a happy day for you today? You prefer the no than the yes, or? Gaur estatu berri bat sortu altzan Europan, eta ez da sortuko. Baina bai uste dut sortu dela edo jarri dela demokraziaren pedigri berri bat edo. Eta honek nahi edo ez nahi eragin beharra dauka inguruan, eta inguruan gu gaude. Europan gaur egun, Kataluna, Eskozia, bada dinamika orokor bat Europa osoan, eta hori nik ontzat da eskualerriaren zat, ontzat da Katalunen zat, ontzat da denen zat, izaitea beste lujaldetan ere, mugida handi bat. Creo que el proceso que se ha llevado a cabo en Escocia pone en evidencia, primero, que se puede hacer, segundo, que es una cuestión de voluntad política. Nork esango zigun, orain dela, ez asko, 5 urte, 10 urte, horrelako prozesuak horren agerian izango genituenik gure erreferentziazko eremuetan. Hemengo estiloa, nik behintzat ezagutu dudana, izan da beti zezer eskatu eta horrena zapla ez da. Eta kasu honetan konstituzioa saltzen da, hori harri modura erabiltzen da. Ikuspegi teoriko batetik eta historiko batetik askotan eskubideak ez direla sortu legeak jaso eta gero. Baizik eta eskubideak erabili egin direla, manifestazio eskubidea, edo elkartzekoa, edo biltzekoa, eta gero, erabili eta gero orduan etorri dela lege hauek jasotzen. Katalanenak lortu dienarek, Katalunian gizarten ia oso batek bat egitea horren bueltan, galdera horren bueltan, erabakitzeko eskubide horren bueltan. Han Euskalduna dan batek, baina Katalunian urte askoan bizitzako batek, esaten zigun, eitxezigun berba prisia sartzen bezala. Katalanaia hemen daude. Horrea aiatu inbardik, eta horrea herri gisa aiatu bardik, eta horrea iritsi bardik, batzen gaituen zerraien bueltan. Eta asmatu beharko jau, gure egoera berdinen egoten, hitzein alde zaun, uste duten, ez duten uzten, odan alakoa, baina etxeko lan ez ezkero etxeko. Trena, esaten gendun, ez? Europako trena, eta 3 bagoi daukaz. Bale, baina, bueno, dana batera, baina bakoitza bere bidean, eraberian. Ez dakit tren hori bera hartuko dugun, segura asko ez, baina, bueno, trena pasata gero trenbidea horruzten balin badute gaitzarri. Pentsat ez dezatela trenarekin batera eraman. Gu Euskal Herritarrak indarra dukuna da geon bidea. Indarra jartzen balin badugu, irudikatzen gure etorkizuna, nun zer irudikatu nahi deun, ia lan handi baten deu, gure hankak norabide hortan martxa jartzen, ez da? Eta denbora kontua izango da,
Ez dena toki hori, gaur irudikatzen duena, bihar errealitate izatea. Aldezagun bidea, gure esku dagota, milaka lagun oinez, eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Mugarik ez jarri gurei, utzi libre beheratzen, milaka urtez egin legez. Aldezagun bidea, gure esku dagota, milaka lagun oinez, eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Hiritar desberdinak, ametsak ditu biltzen, etorkin arrantzale, langabetu ikasle, nekazari langile, musikari idazle, errendiratu ume. Aldezagun bidea, gure esku dagota, milaka lagun oinez, eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Aldezagun bidea, gure esku dagota, milaka lagun oinez, eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Aldezagun bidea. Orain, adostasuna, hautesontzia, bihar, erabakia.